Bueno, korrika, ate joko abakagu, edizioa, Euskararen festan aguzia, zorintzekoa da, mesortzigarren aldiz korrika egitea. Zer korrikak eragin handia doka, herri hau euskaldun bihurtze horretan posuak emateko. Juan, zorindu nahi dugu korrika horretik, baina baita ere zorindu nahi euskara ikasteko autua alegin jaundiz, esfortzu hondik hartu dute milaka eta milaka pertsona horiek. Zebera alegin bidez, lortziko dugu etorkizunean eta alik eta perik laburrenean beretako Euskal Herri Euskalduna lortzea, non gure herrian Euskara hizkuntza Sozial oizko izango den. Dena den, Euskalduntzea da fraetazaren mogimendua baitu argilunak, Beharrezkoa irutzen zaigu, movimendu horren inguruan eta fraetatze euskaldun zaren inguruan gogo eta bat egitea etorkizunare buruz, bertan agente, sektoreko agente guztiak parte hartuko dutela. Behar beharrezkoa dugu, itz, e, ikusten dugu euskaldun zera fraetatzearen inguruaren finanziazio zitzitea, sakon, eta abetea jakina doakatu zenuaren bidean horratxak e, matea erritarri kostuentzat kosturik ez izatea euskara ikastea. Eta hortan amistazio publikoek eta bereziki eusko jaurlaritzak belarena baita e, ala horretan pausuak emar barko dituzte herritarrek e, euskaraz ikasteatik kosturik izatea izaten.